Epa, zer moduz, ongi etorri gaurko azalpen saiora. Egia esan, gaur saltza polita daukago eztabaida itzera sortzen duen tekstu teologiko baten muileraino sortuko garelako. Barakizue, izua harridura edo askotan erabateko nahasmena eragiten duen liburu hori, Apokalipsia. Baina lasai, gaur ez gara itsu-itsuan ibiliko. Tekstu konplexu hau ulertzeko egitura oso zehatz bat aztertuko dugu. Milurtekoaren aurreko ikuspegi reformatua deritzona. Funtsean, gure gaurko iturriak marko teologiko hau erabiltzen du amaierako garaietako profeziak destxifratzeko. Bada, goazen pausos pauso argudio hori nola eraikitzen den ikustera. Ados? Beraz, hauxe da gaurko gure ibilbidea. Lehenik, liburuaren gai nagusia zein den ikusiko dugu. Gero, egitura interpretatzeko gakoa. Ondoren, ikuspegi erreformatu hori zer demontre den argituko dugu. Laugarrenik, profetzien betetzeari erreparatuko diogu, eta amaitzeko ministerio horren benetako helburua zein den jakingo dugu. Hasteko prest? Az gaitezen lehenengo atalarekin, Apokalipsiaren gai nagusia. Eta argi esateko gure iturrien arabera, ezin dugu ezer ulertu lehenengo argazki orokor hori izan gabe. Tira, jar gaitezen testu inguruan. Egilea Joan apostolua da, eta tekstua Kristo ondorengo 9 eta 9 urten inguruan idatzi zen. Nori zuzenduta? Bada, Asia txikiko 7 eleizei, gaur egungo Turkia den horretan. Baina aizu, zergatik inporta du honek guztiak? Pentsazazue une batez garai hartako jendearengan. Erromatan inperioaren jasarpen basatia txasaten ari ziren. Beraz, mezu hau ezen munduaren amaiderari buruzko pelikula beldurgarri bat. Ez, jasarpen horren erdian, bizirauteko eta kontsolamendua aurkisteko gida bat zen. Eta hementxe daukagu puntu erabakigarria. Iturriaren arabera, liburu osoaren zentzuak berso bakar honetan egiten du klik. Ikuspegi honentzat, Jesusen bigarren etorrera ez da soilik anekdota bat, liburuaren ardatza eta azken helburua da. Ahaztu hondamendien inguruko izua. Funtzean, fededunentzat itxaropen mezu bat da. Jesusek itzuliko dela agindu zuen, eta liburu osoa promesa horren inguruan biratzen da. Bigarren atalera pasatuko gara orain, interpretazioaren egitura. Nola deskodetu ditzakegu 20 kapitulu trinko horiek erotu gabe? Bada, iturriak dio, errantzuna liburuan bertan dagoela. Fijatu zaitezte bertso honetan, Apokalipsia 1:19. Egilearentzat esaldi laburrau liburu osoa desblokeatzen duen giltza maixoa da. Sekuentzia kronologikoa modu ezin argiagoan ematen digula defendatzen du. Ikaragarria da nolantolatzen duen dena gako horrekin. 3 zati besterik ez, lehenengoa ikusi duzuna, hasierako kapituluetako Jesusen hizkunkarri hori litzateke. Bigarrena, orain dena, Joanen garaian bertan zeuden 7 elitza hoiei emandako mezu eta abizuak, eta 3. mami eskatologikoa duena, gero gertatuko dena. Hemen sartzen dira 6. kapitulutik aurrerako, zigilu, trompeta eta kopa apokaliptiko guztiak. Egia esan, egitura honekin, tekstu nasiaina bat asko ulergarriagoa bihurtzen da, ezta? Oinarriak argi ditugula goazen 3. atalera. Sartu gaitezen gure iturriaren bitxotz teologikoan. Gogoratu, hau egileak munduaren amaiera nola ikusten duen ulertzeko azterketa bat besterik ez da, guk kanpotik eta objektiboki begiratuta. Orain gauzak benetan interesgarri jartzen dira. Eskatologiako eztabaida nagusi bat ikusiko dugu hemen. Alde batetik amileniarismoa daukagu, hauen ustez ez dago 1000 urteko erreinu literalik. Baina beste aldean daudenek uste dute Jesusek azken epaiketaren aurretik 1000 urteko erreinu fisiko bat ezarriko duela lurrean. Gure iturria bigarren talde honetan kokatzen da, baina, eta hau garrantzitsua da, berezitasun oso bitxi batekin. Zergatik gehitu diote erreformatu hitza bere ikuspegiari? Bada iturriak uste duelako beste teoriek arazo logiko itzel bat daukatela. Pentsa, profezia batzuek diote 1000 urteko horretan jendeak seme alabak izaten jarraituko duela. Baina denak jada berpiztuak eta eraldatuak badira, nola demontre ugalduko dira? Gure egileak paradoxa hori konpondu nahi du, fededunen eta martirien gorputzen egoera erabat bere izitz. Egileak horbel urte eman ditu hau ikertzen, eta hause da bere ondorioa.
lehen biziko pistuera hori martirientzat bakarrik da. Besterik ez, bitartean, tribulazio latz horretatik bizirik ateratzen direnek beren korputz naturalekin jarraituko dute, eta horregatik milurtekoan zehar umeak izaten jarraitu ahal izango dute. Gainera, norbait hil gabe nola saltza daiteken galdetzen baduzue, iturriak Enok eta Elias aipatzen ditu eredu gisa. Haien ustez, teologia homek beste eskolen giza ugalketaren arazo logiko guztiak kolpez konpontzen ditu. Laugarren atalera iritsi gara, amaierako garaietako profezien betetzea, marko teorikoa utzi eta goazen praktikara. Nola uste du iturriak gertatuko dela guztia mundu realean? Ikusten duzuen bezala, iturriak egutegi harrigarriki zehatza marrasten du. Beren ustez, lehen urratsa sada bete da, judioak Israelera itzultzea. Bigarrena, Jerusalemen tenplu berri bat eraikitzea litzateke. Orduan agertuko omen da antikristoa, 10 nazioko aliantza batekin lagunduta, agian Europarra edo globala. Baina kontuz azken puntu honekin, haien ustez tribulazio nagusia lehertuko da antikristoak eta mundu arabiarrak 7 urteko bake itun bat sinatzen duten une zehatzean. Hori da azken abiarrazlea. Eta horrela, iristen gara guri 5. eta azken atalera. Teologia sakon hau guztia oso ondo dago, baina zertarako, zein da gauerdiko oihua ministerioaren benetako helburua? Bueno, jendeak honetan duen interesa ulertzeko, datu bat. Beren webguneak 200.000 bizitari baino gehiago izan ditu, ez da ahuntzaren gaberdiko eztula. Argi dago jende asko bilatzen dituela erantzun egituratuak munduaren amaieraren inguruan. Eta ezpentza hizkunle pasiboak direnik. Ministerioak, Bibliako gai konplexuei buruzko 1300 galdera baino gehiago jaso eta ebatzi ditu. Egileak benetako konpromisoa hartu du, zalantza horiek guztiak modu ordenatu eta argian erantzuteko. Baina zergatik egiten dute hau? Funtzean, izua sortzen duten muturreko teoriak, data zehatzak jartzen dituzten horiek, errotik moztu nahi dituzte. Kaosaren aurka, beren materiala prestaketa espiritualerako testuliburu bat izatea nahi dute. Haien hitzetan, jendea Jesusentzat emazteroi giza prestatzeko. Profeziak azaltzen saraitzen dute publikoki, eta etengabe azpimarratzen dute ezindala apokalipsia ulertu Danielen liburuarekin lotu gabe, bata bestearen ispilu baitira. Eta profezia eta egutegi guztien gainetik, hause da iturriaren mezu nagusia. Egilearentzat, testu hauek ez daude jendea beldurtzeko pensatuta. Bertsoa argia da, irakurtzen eta ulertzen duenarentzat bedeinkapen bat izan behar du. Garaia gertu badago ere, helburua preste egotea da, ez izutzea. Azkenean, azalpen guzti hauen ondoren, kontua galdera zuzen honetara laburbiltzen da iturriaren arabera. Marko teologiko honek edo beste batek konbentzitu zaitzan ala ez. Egileak hausnarketa pertsonal bat egitera bultzatzen zaitu argi eta garbi. Espero dut iturri korapiltzu hau pixka bat argiago ikusten lagundu izana gaur. Tira, mila esker nerekin egoteagatik eta hurrengo batera arte.